Bai, Legazpin, pentsago da urteetan kanpoko jendea ikeragarri etorri zala, eta Legazpin euskara oso makaltzeon. Giroa benetan erdalduna zen. Baina bazegoen, sortu zen guraso talde bat, guraso ausarta esaten denik. 1976-en sortu zen talde hori. Sortu zen ikastola irten behar zule. Aurretik eskenekin ikastola zer zan ere, Egia da, etxe askotan, gurean bezala, barna eztabaida asko izan zirela. Horrek izan zezaken etorkizunaz. Euskara izan behar zola, hori garbi zen. Legazpiko guraso batzuk etorri zitzaizkidan esanez, ia prest negoken. Sortu behar zuten ikastolan irakasle bezala lan egitea. Isilpean behar zeak bilerak, isilpean eskolak, da isilpean dana. Baiezkoa eman nuen. 1977an enero urte eta segizala lehenengo aldiz Legazpin zen.